egunon eta eskerrik asko etortzagatik. Gaur egingo dugu prentzaurreko bat, pizka bat manifestazioan baloratzeko eta gauden egoeran alik eta gauzak argien eukitzeko garai gogorrak datozelako, baina gogor erantzun behar dugulako, ezta? Batetik esan behar dugu, bizi duguna, iaz bizi izan genuena, eta orain ikusten ari garena da, estatu kolpe handi bat. Estatu kolpe bat sektore nagusiei, ez? Lehenengo medikuntzari, da medikuntzaren estatu kolpea, iaz ikusi genuelako, oinarrizko tresnak ez zirela erabiltzen. Debekatu zituzten autopsiak, horrekin debekatzen zuten gaixotasun hau ezagutzea, debekatzen zuten gaixotasun hau ondo tratatzea, eta zoritzarrez mediku gehienek isilik egon dira, ez? Mediku gehienak horren aurrean. Estatu kolpe bat, protokoloak medikuek ipini beharrean, Osakidetzak ipini beharrean, osasun sailak jarri zituelako, ez hemen mundu osoan. Osasun agintariek, ez medikuek, esaten ari ziren, ospitaletan zer egin behar zen, zer ezen egin behar. Hori, erabat, osasunaren kontra doa, ez da? Estatu kolpea bebai medikuntzan, diagnostikoak ez zituztelako ja medikuek egiten. Diagnostikoa zen PCR proba bat, non bere sortzaileak, Karin Murrizek esan zuen argi eta garbi, ez zela horretarako, sintomatologiari gabe ezin zelako erabili. Beraz, lehenengo aldiz, diagnostikoak txarto erabiliteako prozedura bat bidez egiten zen, eta ez medikuek pazienteak ikusita. Estatu kolpe bat ere bai medikuntzari, lehenengo aldiz, txertoek bere prozesu naturalaren bidez testeatu gabe, eta horretarako 6 urte, 5 urte behar izaten zituzten, urte batean martxan ipini zituzten, eta saltatu zituzten probarik importantienak. Eta da, animalekin probak egitea, ea epe luzerako ondorio txarri duten edo ez dute. Estatu kolpe bat ere bai, ez delako egin jarraipen ona. Ikusi dugu beste... benetako txertoekin, hau ez da txertoa, hau beste gauza bada, medikamentu bada, adibidez, hegazti gripearen kontrako txertoa, jendea hiltzen hasi zenean, berehala gelditu zuten. Hemengo agentzia jasotzen ari da hildako asko, 40.000 baino gehiago, eta ez da gelditzen medikamentu geniko hau, ez da? Esan dezagun beraz, estatu kolpe handi bat eman zaiola medikuntzari. Baina ez bakarri medikuntzari, komunikabidei ere bai. Da lehenengo aldiz, komunikabideek, egunkariek, irratiek, Nobel saridunak erabat izilegazi dituztela, ez da? Onarte zina. Lehenengo aldiz, edabideek, oin arte zentsura aplikatzen zuten, baina oraingoa ez du olako aurrekaririk izan historian. Erabateko zentsura dago edabideetan. Kazetariak bihurtu dira goiko aginduen errepikatzaile hutsak. Oin arte bagenituen kazetari ausartak, baina gaur egun badirudi gehienak desagertu egin direla. Eta estatu kolpe gehiago egon dira. Irakaskuntzari estatu kolpe ikaragarria. Nola da posible irakasleek onartzea haien ikasle ume horiek, gazte horiek, holan tratatzea, ez da? Kartzeletan baino txarrago. Umeak ez dira gaizotzen, gainera ez dute askoz gitxiago, transmititzen dute, burbuia bat dira, eta auki dituzte urte osoan, nahiz eta datu honak izan haien herrietan, sakabanatuta, beldurtuta, esan zaio umei, hil ditzaketela haien eitita mamak, torturatzaile handiagorik ez da inoiz egon, ez gara inoiz portatu meekin, holan portatzen ari bezala. Onarte zina da. Oxigeno bikoitza behar dute umeek, harreman bikoitza, bezarkada laukoitza behar dituzte umeak, etxetik atera behar dira egunero, eta tratatu dituzte lotxagarria. Estatu kolpe bat, bai, ez da. Estatu kolpe bat ere bai, herritarrei behar dute konfiantza, ilusioa,
jaia behar dituzte. Daramate 2 urte matzakatzen, etxetik ez irtetzeko gure aguriak behar duten gauza bakarra osasun egoteko da paseoa, eguneroko paseoa, matzakatzen ari dira. Estatu kolpe bat dago, baina egiten ari zaretenak ez duzu izenik eta ordainduko duzu, larrutik ordainduko duzu.